Hori da, hemen, beldurretako bat, ona meira etorri aurretik, estropada eremuko sakonerak ziren, eta une honetan, lehenbiziko kale honetan, 4 metro terdiko ondoak daude, aukeran justutxo atzaldeak aurrera ginala, hemen ere ondo gehiago egongo da, eta hori lehenbiziko kalean arituko diren treneruentzat, ona izango da. Bueno, balen txandako ontziak hementxe ditugu, gogoratu, zelkapeneko azken lauak direla, Astillero, Zierbena, Portugalete eta San Bertolameu, hauen artetik Astillero bakarrik izan dugu lanean Espainiako txapelketako zailkatze saioan, aurreko larumatean Castron, besteek 2 aste izan dituzte, ligako bigarren estropada sorta hau, abuztuko 8 estropada hauek prestatzeko Ibon eta ea nolako maila ematen diguten. San Bertolameulen kaletik, Zierbena bigarrenetik, Astillero hirugarrenetik, Portugalete laugarren kaletik, eta hortxe dira pronto epailen agindutara, ea hauentzat etenaldiak nolako probetxua ekarri duen Erne, Argi, bandera txuria goian, gorri ere bai. Gorria Bai. Badoaz jaun Andreok, abiatu dira, eta hemen dira lanean, hasierako txampa honetan. 25 kilometroko abiadura orain haizeak, eta esan dugu, haize aldakor xamarra hemen, baina estropada eremuari dagokionez, gehien bat ipar ekialdeko haizea, Ibon. Hori da, eta une honetan, esan dezagun, haizeak guztiei berdin zamarrera egiten ditela. Akaso lehenbiziko kaleak babes pixkat, baina haizea estropada eremua nahiko zuzen sartzen da, eta lau kaleak nik uste dut, nahiko antzeko eragiten dila laun kalei. 40 segunduan gara, laiztera aurkezpenekin hasiko gara, beste datu bat azpimarratu beharrekoa. Estropada eremua nolabait trabeskakoa dugula, bigora begira doaz, ez itxasaldera begira. Itxasadarrean gaude, baina nolabait xunkeira ondartzatik, Moaina herriko Meira auzoan dagoen ondartzatik, bigora, hiriburura, portu nagusira begira. Eta hor kanpoan bateak ditugu, eta nolabait muskuluen sorleku diren hoiei begira doaz orain arraunlariak, eta hor inguruan kanpoko balitzak. Eta ziaboak hartzeko nahiko denbora badute, baino batea tartean, antxe sartuko dira, ziaboak ematera. Itxasadarren esan dugu, baino itxasadarra nahiko urruti dago, tiran auzoan baino barrurago gaude, eta nik uste dut gaur hemen itxasoak ia ondoko itxasoak ez duela eragin. Eragin gutxi, baldin badu oso gutxi. Gehiago behar bada hor, kanala edo hor kanpokaldea itxas ontzia hundiek, karga ontziek eta erabiltzen dutela. Bueno, ikusi dugu lehenik eta bengoz Meirakoen tripulazioa, aldaketa bat bai, baina dantza handia. Enrique Lópezek zerbait bilatu nahi du. Gero aztertuko dugu hori, pantailetan Zierbena ere bai, eta hemen Zuntzunegiren kokalekua behar bada albiste iturri, berriro. Hori da, berriro ere hor espaldara joan da entrenatzailea. Aurten ere ikusi dugu, hor, 3-4 aldiz, eta azkeneko estropadetan Zuntzunegi entrenatzailea hanketik izan da, eta gainerakoan Zierbenaren kuadrilla oso erraz ezagutzeko modukoa. Hanketik, Miguel Fragela jarri edo. Eta patroia Karpintero. Hori da. Momentuz Zierbena estropadaren buruan, Astillero hortxe parean, Portugalete bira eta San Bertolameu irura. Hauen artean oso burruka handia eta asteburu hau benetan oso adierazgarria izan daiteke. San Bertolameukoek nahi eta nahi ez punturen bat jan behar diote Portugaleteri. Bueno, Astilleroren kuadrilla pantailetan eta hemen behar bada, taku barruan dela, albiste. Eta bestela aldaketa askorik ez, ezta? Dani Perezek. Hori da, Dani Perez, Astilleroko entrenatzailea aldaketa oso gutxi egiten ari da, eta tosta dantza gutxi eta eta gaur ere, ipagarrinak aso, Taku eta Jose Ramon Duran, 5. tostan sartu dituela, baina hau ere, aurtengo Astillerori erreparatu da, oso azkar ezagutzeko taldea. Bueno, eta hemen Portugalete jarrilera ontzian, Angel Gomez prestatzaile, albiste nagusia, Lur Uribarren itzuli dela, berriro jarrilera ontzira, patroilanak egitera, horixe dugu zalantzari gabe aldaketarik aipagarriena. Hori da, lantxo beharra, Lur Uribarren, lehen ere Portugaleten aritutako patroia, eta azken asteetan ikusi dugu, Portugaletek, etzela hasierako Portugalete ura, mantzoago zebilela trenerua, eta nik uste dut Angel Gomez eta Banikak eta, pixkat kuadrilla suspertu nahian edo, erabaki dutela patroia aldatzea.
Ez da sintomarikoena izaten, patroiak eta aldatzen azten direnean. Lesiorik edo espada, eta gainera Arraun Elkarte honek bizituen txandaka, batzutan patroi bakarrarekin eta horrelako Arraun Elkarteetan etortzen dira, fitxaketa batzuk, demoraldia martxan dela, baina hau nolabait barne keska horren adirazle garbi bat da. Hori da, Mancebon eta Xabi Rodríguez edukita eta hirugarren bate bila joatea eta bat. Eta gero postu aldaketak ere bai, hor Andoni García horretik estriborrera berriro ere eta ez dira zantzu oso onako. Bueno, logikak agintzen du hemen, Zierbena eta Astillero aurretik dira eta ontzi bateko atzerapenarekin Portugalete eta San Bertolameu etxeko trainerua. Argi Ziabogari haizeak asko bultzako dieta. Eramango ditu. Ikeragarri tirako ditu. Ea ba, Zierbenari 4:32. Nahiko ondo, Meira. Hainbestean, Portugalete bira, San Bertolameu Astillerorekin nahastuta, Astillero Laura, baina Astillero nik uste dut hobeto xeago dugula, maniobra osteko erreferentziak aztertuko ditugu, baina Astillero hirugarren kaletik, ikus dezagun, atzetik Meira, eta bigarren eta hirugarren kaletik hortxe pare-parean, Zierbena eta Astillero. Orain maniobra ostean Zierbenak Astillero hori bat, eta San Bertolameu Ziaboga ostean Portugaleteren parean dagoela dirazten digu GPS-ak, eta, bueno, hor etor daiteke burruka bi hauen artean. Gaur Ziabogan asmatu dute Meirakoek, atzo Kike López entrenatzailearekin hitz egiten, eta esaten zigun, kuadrilan baborrak, estriborrak baino dezente indartsuago direla, eta hortik, berak horrela esplikatu nahi zuen, Ziabogetan ikeragarrizko arazoa zituztela, estriborrek oso gutxi mugutzen. Begira orain zen momentu txarra Portugaleterentzat, Zierbenak Astillero bi, San Bertolameu 3, eta Portugalete 6 segundoko atzerapenarekin, Erne, Angel Gomezen taldearentzat, jarrilerarentzat, ez da momentu ona. Eta antzeman daiteke, nolabait itxasadarraren erdikaldera joan da, hor trapailatxoa dagoela, eta giroa nahasiagoa dagoela, nolabait ezateko estropada eremuaren bigarren zati hori, traketx lanerako. Hori da, batez ere aizia hortxe dago, eta horrez ere bromarik, Kanpora, 4 minutu eta 32 segunduan etorri dira. Iruditzen zait, 5 minutu terditik ora. Da, minutu bat gehiago. Eta hor begira. Eta itzu, harrigarria, Portugalete nola atzeratu den. Bai, hor... Estropada eremu honek, duen beste zera horietako bat, bildurra edo laugarren kalea hori zioten. Akaso, babes gutxiago. Ez dakit, begira, beste 9 segundora Portugalete. Ikeragarri sufritzen hortik. Eta horri ikusten dena da, begira, barbarra eta aparra, horri ikeragarrizko aizea dago. Arkumiak ere bai, arkumeak, Hemen da Meira, etxeko zalen bultzadarekin. Eta bigarren lekuan jarri da. Bigarren tokian, Astillero hori ere aurre hartuta, ikaragarria litzateke hauentzat gaur, puntu pare bat jatea, aurkari zuzena duten Portugaleterik gogoratu. Portugaletek 18 puntu ditu, eta San Bertolameuk 10. Eta zelkapen nagusiari begira, oraindikan gaurkoa, 10. estropada da eta 19 dira, baina beko postuei begira, 17 hartzen dira kontutan. Abuztuaren bukaeran, 9. atzera daudenentzat liga bukatzen delako, badakizu gero Donostiako bandera etenaldia, eta azken 2 estropadetan Bermeon eta El Corte Inglés banderan Portugaleten 8 traineru arituko dira leian, San Miguel ligan, eta bestek playoffa dute. Beraz, beko leia hori erabakitzeko, asteburu honetako estropada ditugu, gaur hemen Meiran eta bihar Boiron, Zarautzen, Zarozko Ikurrina, datorren asteburuan, 2 jardunalditara, gero Hondarribi eta Portugalete, eta bukatzeko Bilbo Erlojupekoan, eta Zierbena. Beraz, 8 estropada, bekaldeko buruka hori argitzeko, eta gaur, begira zer gertatu den, 4 minutuko tartean. Hau da, Ziaboga egin, eta urrengo 3 minutu terdietan, San Bertolameu bigarren tokian kokatu da, agian kalearen babesarekin, baina Portugalete 4. kale horretatik oso atzean geratu zaigu igo. Une honetan, San Bertolameu Portugaletari 9 segundu, eta 9 segundu 4 minututan atera dizki.
Gero galdetu egin beharko dugu, hor zer gertatu den, baina hau laugarren kale hartatik aritu behar zutenek bazuten bildurra, eta iruditzen zait, hemen nahikoa ikusten ari. Eta Astillero bera ere, Astillero ondo joan da, Zierbenarekin hor leian, Zierbena bigarren kaletik Astillero hirugarrenetik, baina bien artean diferentzia ez da handia izan, baina orain gauzak asko aldatu dira. Eta orain, segurazki, Meirak inon babesa izatekotan orain izango du. Azkeneko balizatorri aurreko minutu honetan. Ea ba. Nola ote doaz Portugaleteko jarrileran orain. Eta alderantziz, Galiziarrak nola joango dira, begira Jakobo Gaio, makurtuta, noski, haizea aurrez aurre du, eta hor ingenieritza ikasketarik ez da behar, jakiteko zer egin behar den, haizeari ihes egiteko. Portugalete 14 segunduko atzerapenarekin, oso urruti. 3 traineru pentsa, Meirak Portugaleten. Eta Meirak, San Bartolomeu Zierbena ere ez du apartean. Ea ba. Kanpoko ziaboga honetan haizeak tira egingo ditu eta patroiak zabaltxeago sartuko dira. Gero haizeak berak itxiko ditu traineruak balizaren kontra. Hemen dator Zierbena, Karpinteroren agindutara. Aurretik eta bigarren posturako leian, Meira eta Astillero, Galiziarra dato zerrentatxoarekin, ea ba lan erditan, hor da Zierbena. Karpintero eta bere mutilak. Hori da, zabal sartu eta haizeak botatzen. Hori da, oso ondo. Meirak orain ere ziaboga. Ea Meirak. Itxita atera ezin. Zabaletik orain Astillero. Eta handa Portugalete ere. Tira ba, hobeto horiak. 10 eta 17 Zierbenarentzat, San Bartolomeuk 10 eta 23, Astillero 10 eta 26, Portugaletek 10 eta 34. Maniobra ostean Zierbenak Meirari, San Bartolomeuri 6, Astillerori 10, Porturi 17. Orain haizearen aldea zer gertatzen den. Oraintxe bertan firmatuko luke Kike Lopezek estropada horrela bukatzea, ez da? Horrela, pentsa. Eta zelkapen orokorrean gutxienez, 2 puntu jatea Portugaleteri. Orain zaindu beharko dugu Portugalete haizearen alde nola moldatzen den. Maniobra errepikatuta, laguntzien Aibon. Bai, begira Meira oso estu, baina hor baborrak arraunean hasi ezinik geratu dira. Bueno, ba, 3. luzean Jaun Andreok. Eta Meirak Astillerori, beste segundo bat, atera dio. Bi traineru, Zierbenak San Bartolomeuri eta Astillerok ematen du gaurko honetan lanak izango dituela etxeko trainerua, San Bartolomeuko kuadrilla gainditzeko. Hauentzat ikaragarria litzateke, hor beste ontzi bat sartzea. San Bartolomeu eta Porturen artean 2 puntu jateko jarrilerako horiei. Hori da, orain kontua da, aurtengo Meiraren lana, San Bartolomeuren lana aztertuta, ikusi dugu, 3. da 4. luzetan asko sufritu dutela, denboraldi osoan zehar, Mikel. Ea orain, aldeko egoera honekin, erreakzionatzeko gaitasuna baduten, edo eusteko gaitasuna baduten. Gaur dute eguna, Lepotik estutuko ditu entrenatzailea, gai ez baldin badirago. Hor zelkapena, lan erditako datuak dituzue horiek, orain Zierbenaren errenta igo eginda, segundu pare bat, garbi, 7-8, San Bartolomeuri, baina Meirak ere eutxi egin dio Astilleraren aurretik duen tarteari, 5 segundo, eta Portugalete egoerari buelta eman ezinik ari da lanean 4. kale horretatik. 4. kaletik, eta gainera jakinik, han buelta hartu, eta 4. luzean ikeragarri sufritzea tokatuko zaila. Begira, Meira, horrentxe, 18 palan, beti esaten duguna, haizearen alde, gaur bezalako haizearekin, 20-25 ufadekin, haizearen alde akaso joango dira 18 palan, eta haizearen aurka 35 palan. Eskoz ere zarriago joaten da haizearen alde. Hor garrantzitsua, pala eskateatzea. Zierbena nagusi, Zierbena kontrolpean darama hau. 13 kilometroko abiadura du orain haizeak. Zue pantailetan datua ez duzue, baina hortxe da.
Eta atzematen da, iruditan nolabait kanpoko aldera joaten direnean, esan dugu, bigo aldera, itxasadarraren erdikaldera, nolabait esateko Ibon, hor ematen du itxaso zabalean ari direla, lanean. Eta batea tartean ari dira. Hori da, hor begira zinen garbi ikusi dugun, mutile bat, arrolarin bat meiran, pala, libratu ezinik. Hori da, horri ikeragarrizko izolatua dagoelako. Meirakoek presio puntu bat ere bai, jakinda astillero hor dutela eta gaur ezin dutela gutxik egin. Horrelako aukera izan da puntu pare bat jateko gutxienez Portugaleteri. Mailari eusteko duten helburu hori lortu alizateko. Derrigorrezkoa da gaur gauzak dauden bezala mantentzea bukaeran arte, azken txampa egin arte. Horrein kontua da, Samertola-Meuk Portugaleterekin ziagoan 11 zituen aldeko. Orain, 12 alegia. Eiziaren alde segundo bakarra jandio. Ea zer gertatzen den azken luzean. Gero ere, urrengo txanden atarian, nik uste dut oso esanguratsua izan daitekela. Bai, eta zuk egin duzun konparaketa egiten badugu Samertola-Meuk eta Astilleroren artean, lan erditan 3 segundu, orain 4 eta beti Galiziarren alde. Zierbena nagusi. Bale izan zer gertatzen den. Zierbena oso lan serioa egiten gaurko txanda honetan, Zunzunegiren agindutara. Zunzunegi gaur etxean, bera hemendik irtendakoa da. Bigokoa. Kantabriara eta Euskal Herrira joandako arraularia. Bale izan. Hor dira. Oso estu sartu eta izeak tira egingo die, begira. Oso ondo karpintero, Bueno, ondo, 15 eta 11 Zierbenarentzat. A ber, meira ziagoan. Bueno, enbestean. Orain atera egin behar dute, lehen balen. Ontzi bat aurretik badira. Astillerokoak hor ziago. Egin handia izaten du. 15 eta 11 Zierbenak, Meirak 15 eta 20, 15 eta 25 eta 15 eta 25 Portugaletek. Orain, Portuk eta Astillerok zer erabakitzen duten. Nik uste dut, lehenbiziko kale aldera edo jotzen duten, Orain, Mikel, ziagoan ikusten ditugu, eta atzo Kike Lopezek ere hori xaitatu zegoen ba. Zenbat eta zenbat ziagoga egiten ari diren. Zerbait egin beharra dago, segunduak irabazteko batetik edo bestetik. Begira, Ibon, ziaboga garaian, Zierbena Samertola-Meuri, 8, orain 6. Eta Astillero erori da, Astillero 14 segundura orain, eta Portugalete 26 maniobra ostean, postuak oso finkatuta daude, okerrik espada bintzat, horrela bukatuko da txanda hau, Ibon. Lehen ere, lehenbiziko ziagoga egin dutenean, hortxe alde egin du Meirak, hortxe. Buelta eman eta hortxe egin du zuloa. Eta gaur begira, Zierbenari ere, ia treneru beteken du dio. Gaur herrira hurbildu garenean, balkoietara eta zapi berdeak eta somos terkos. Jartzezun hor zapietan da elastikoetan. Ontziaren izena aterka eta buru gogorra gara. Buru gogorrak eta hortzak ez dutu eta lanean segitzeko eta geho hurbildu garenean presidente jaunari Lizardori esan diogu, hau zer da, hau, ala da. Hau da gure berizitasun bat eta hau orain momentu larri honetan bultzatu egin nahi izan dugu, gaurkoa oso ona izango da, auspoa emango dio etxeko arraun elkarteari gaurko lehen txanda honetan gertatutako. Ikeragarrizkoa emango dio. Esaten ari ginen, Kike Lopez etorri izkeroztik, azkena bai, baina beste zerbait ikusten zitzaiola Samertola-Meuri esate baterako lanerdigak arte hortxe gondiregia estropada guztietan, eta gaur aurreneko aldiz saria izango dute. Hau beste trenerua da, eta Malagan agertu zen ura, Argi dago, argi dago. Mutilentzat hau ikaragarria izango da, nolako indarra hartuko duten urrengo estropadei begira. Noski, zarautzera heldu aurretik hori baiestatu egin beharko lukete bihar Boiron. Bueno, pentsa, gaur Porturi 2 puntu kenduko dizkiote. Deskuido, bihar besteren bat lortuko balute, astebukarean 3 puntu kentzea, ikeragarrizko indarra emango dio. Eta non geratu den Portugalete?
oso urruti. Minutu erdiko atzerapena Zierbenarekin konparaketa eginda, Samertolameuko 23 kaleak izango du eragina Ibon. Hori da, guk hemen derrigorrezkoa izan behar da hori. Lehorretik momentuan hori izatea zinezkoa da, gero enteratzen gara askotan, hitz egin ondoren, baino, gero laugarren kaletik joango diren, San Pedro bigarren txandan, eta Urdaibai hirugarrengoan, buruko min pixka iruditzen zait, izango dutela hau ikusita. Seguruenik. Eta bestetik, Kabo eta hori jo lehenbiziko kaletik joango da, beste aldekoa. Alaitasun ederrarekin joango dira. Beste bost bat. Ez tatxa hartzera. Beste bost bat. Haizeak 12 kilometroko abiadura markatzen du orain. Da, ea ba, 16, 17 gora, ufadak tarteka. Eta esan dugu erabaki horra izango zela gaurko honetan, eta momentuz esan daiteke horrela gertatzen ari dela. Irutraineru, Zierbenak Samertolameuri, baina Samertolameuk 10 segunduko altxorra du Astilleroren aurretik. Eta guztiak nik uste dut estriborrera jo dutela, Miska Mikel. Bai. Portugalete begira nabarmen, nola egin duen estriborrera. Galtzeko askorik ez dut, hori da Astilleroren kalera etorri, baina oso urruti. Oso urruti. Hor, harrigarria izan da, Samertolameu, bai lehenbiziko eta bai hirugarrengo ziaboga eman ondoren, hor, metro gutxian, 2 minutuan, gainerako traineru guztiei kendu dien abantaila. Batez erean. Baita gero portuan babesa izan dezakete edo horren bila datoz. Ez dute ingarbi ikusten, haizeak une honetan gehiago ipar-ekialdeko ikutu hori ez irudiain nabarmena denik, eta horrek luze honetan behintzat horrekatuko du agian lana. Baina garbi dago guztiek jo dutela lehenengo kalera. Eta Mikel, beste Dani Perez, Astillero kontronatzaileak, hau ondo bertakoa da, bai. Eta zerbait jakingo du. Dani Perez zalei kontatu dugu, baina Dani Perez guk ezagutu dugu San Miguel Ligan, tirango entenatzaile bezala, baina gazte garaian, Meirako arraulari izan dakoa da. Beraz, hau ezagutuko ez du. Bere etxea da. Zierbenak Samertolameuri 10, Astillero 20, Portu 35, eta hemen datoz denak lehenengo kalera. Baina postuak erabat finkatuta daude. 0 kaletik sartuko da Zierbena. Zierben aurretik, Samertolameu bigarren, Astillero 3 eta Zaplasteko hartuta 4, Portugalete. Eta hemen urgutxi zegoela baino, horren kezka handirik ez dute. Hemen da, Zierbena Karpinteroren agindutara, bai, 21:07, behin-behineko denbora, baina gaur bideo finishak hemen ez du ezer erabakiko. Begira Samertolameu. Samertolameu, zaleen txalo artean, barrura, 21 eta 19. Begira, Jakobo Gaio, banan mutila zorion. Orantxe Astillero, 20 segunduko atzerapena, 21 eta 28 Astillerorentzat. Eta hemen dator jarrilera, Uribarren patroilanetan gaur, eta keska ederra mutilentzat eta batipat Angel Gomez entrenatzailearentzat. 21 eta 43 urruti jarrilera. Ze burua ustea gaur gauean entrenatzailearentzat. Prestatu dutena, 2 aste hauetan egindako lana, hori berriro konfirmatzen alegindu behar dira bihar. Bien bitartean ikusi duzuez, Samertolameuko mutilen poza, haientzat gaur bigarren izatea txandan eta Portu 4. Izatea helmugan, garaipena bezala ospatzeko moduko gaia da, eta horretan ari dira. Erreferentzia urrengoentzat, Zierbena markaturikoa, 21:07, hor da zailkapena, eta iragarkientzat tartetxo bat, jarraian, lehen kaletik Kabo, bigarrenetik Tiran, hirugarrenetik Kaiku, laugarrenetik San Pedro. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Galiziatik Moañan gara, Meira auzoan hain zuzen. Bigoko itxasadarrean gaur San Miguel Igari daokion 10. jardunaldia, Samertolameuko lehen bandera jokoan. Zan behar dizuegu auzo hau, garai batean, uarte bat izan zela.
Samertola meuko ermitatxoa ere hortxe da, eta gaur ez, gaur lotuta dago, eta portu eder bat ere egin dute, pasealekoa ere bai, hondartza ere hortxe dute, eta gauzak horrela doaz. Erreferentzia Zierbena markatu du lehenengo txandan 21-0-6, lehen txandan haizea bataz besteko iparreki aldetik 13 kilometro orduko, baina ufada fuerteak, 25 ingurukoak ere bai. Batez ere kanpo alde hartan. Hori da, eta orain bigarren txandan ze gertatzen den, lehen txandako lanak eta kronoak aztertuta, esan daiteke kaleen eragina, beste askotan bezala, aipagarria izan dela, baina hori hobeto jakiteko ikusi beharko dugu bigarrengo honetan, hirugarren kaletik Kaiku, laugarren kaletik San Pedro, ea nola moldatzen diren, Ibon. Hori da, eta batez erean kanpo alde hartan, kanpoko ziaboga eman ondoren, ea zer gertatzen den, Meiraren kasuan antxe puskatu baitu, edo abantaila han hartu baitu, kanpoko ziabogak eman ostean. Eta laurak, hortxe dira, balizetan jarrita, ez da txari heltzen. Talen bikaletan Galiziako biontzirik indartsuenak, Kabo, txapelduna, Tiran, bigarrena, hauek ere etxean ari dira, gogoratu, askotan esaten dugu, Euskal Herriko arraunzalei nolabait adierazteko, Meira eta Tiran direla Pasaiako San Juan eta San Pedro bezala. Hori da. Herri batean, bi ordezkari goren mailan. Ea ba. Hemen dira ontziak, haizearen ufada ikaragarria orain, 30 kilometroko abiadura. Ea ba. Epaileak hemen ditugu. Atzo garai honetan itxeak gora egin zuen, Bai. Etzen txantxetako giroa atzo entrenamentu garaian izan zutena. Bai. Kaiku ez da oraindik, askatu egin du. Bai. Asierrek, Zurinagak, ez da txaskatu du. Badu gora beratxoren bat, eta gogoratu, ontzi hauen artean Kaiku dela, zerkapenan puntu gehien duena 78, San Juan laugarrena da, eta San Juanek 78, Tiranek 76, Kabok 74, San Pedrok 71. Tiran eta Kaboren artean instituzionalki harreman oso ona dago, baina kirol lehiari dagokionez, uretan, horrez dago lagunik, Ibon. Bi puntutan, Tiranek 76, Kabok 74. Galiziako txapelketan Tiran aurretik ibili, eta azkenengo luzean, zapla. Badoaz! Aiba, abante! Hor dira ba! Bigarren txandako labontziak. Eta Kabo behira, 12 segundu. Estrigorrera joduela. Momentuz Kabok norabide hori hartu duelako edo, segundu bateko atzerapena izan du. Lehen txampa horretan, Galiziako biak, lehen bikaletatik doazenak, segundu bat galduta, Kaiku eta San Pedro indartxu. Bada espadan ere, jakin da aurreko txandan zegertatu den biak dira. Gaitasun handiko kuadrilak, eta nik uste dut saiatuko zirela gaur, hasieratik ez dutzen, ez da, Ibon? Hori da, eta buelta eman ondoren, haizeak kalte egingo badie, noski, lehenbiziko luzionetan, lagundu egin beharko lioka haize horrek. Ea ba. Bueno, kuadrilak errepasatuko ditugu hemen Kabo, Gustavo Vázquezen taldea, Galiziako txapeldunak, lehen esan dugu bezala, eta hauek ere, Espainiako txapelketan parte sartzera bakizuten, eta bueno, ea, nolako prestaketa egin etorri diren, aldaketa batzuk bai. Batzuk bai, hiru aldaketa egin ditu, Gustavo Vázquezek azkeneko estropadan aritu zen kuadrilarekin alderatuta. Ez du aldaketa gehiagik egiten, eta gaur Rios, Muñiz veteranoa eta Sergio García tostetan dira. Eta hemen Tiran, etxean esan bezala, baina ondoko auzoan, aurkarien etxean, nolabait ezateko, herritik irten espadira ere. Eta Tirani dagokionez, Kanbadoz entrenatzaileak, lau aldaketa bai. Lau aldaketa egin ditu beste Jesus Hermel aurrekalaria. Konparatuz beti, getxoko azken estropadarekin. Eta aipatuko nuke, Kanbadoz bera aurten kontranketik eta anketik ikusi dugula, aurrekalari lanetan ere bai, gaur posgarren tostan dela. Kaiku buruan, bien bitartean, segundutxo bat San Pedrori, ontzi bat galduta Tiran eta 4 segunduko atzerapenarekin Kabo, horrek esan nahi du Kaiku ari dela. Korta eta Lakaren taldea da, Zurinaga patroi lanetan,
Eta hemen behar bada Galiziarra Ermo kanpoan dela, albiste ez? Hori, hemen Galizian arituta. Hori da, Xaxa Ermo kanpoan, Fernando Ruiz barruan, eta gero Eder Duran estribor espaldan da, Carlos Palazuelos Kantabriarra, lehorrean kainerakoan, hau ere, kuadrilla eozein unetan oso logikoa nola baita esateko. Azken urteetako Kaikuren ibilbidea aztertuta. Ze Kaiku ikusten dugun, aurten, behin bintzat ikeragarri egin zuen, lehenko astean ere esan genuen. Orion, orloju perkoan, 19. Argi, hori egin duen kuadrilla batek, edozein unetan egin dezaket. Alderantziz gero, Espainiako txapelketara joan, eta lehen kale hartatik Castron, atzean geratu ziren, da... Biluze egin eta gero sufritzen. Ezinean, hori da. Eta hemen San Pedro, eta Aitor Baldaren kuadrilan ere, azken estropada referentzi bezala hartuta, 3 bat aldaketa bai. Hori da, 3 bat aldaketa, beste hitz Ortiz, Rañales eta Rodríguez lehorrean geratu dira, eta lanerako David Iglesias, estribor kontrankean, hantxe jartzen du Aitor Baldak, Daniel Fernández, estribor respaldan, eta Borja Martín Berriz, 5. tosta baborrean. 3 minutu egin dituzte, Kaiku buruan, eta kabo 6 segunduko atzerapenarekin, bada zerbait. Hori da, baina hauen inguruan, hain oituta gaude hauek, lehenbiziko, zezango dugu, 7-8 minututan segundu galtzen ikustera, nire gaur ere, asko txero iruditzen zait. 3 minutu terdian, 6 segundu galtzea baina, itxaron egin beharko dugu. Eta batez ere, nik uste dut minutu inguruan edo gutxiagon antxe izango direla, balizan, ea zer gertatzen den, buelta eman eta hurrengo 2 minutuetan. Kaikuk momentuz, bentaga ia treneru betekoa. Hor daba, imitartean gaur Ondarruan ere estropada, eta Sara Gandara lankideak biali diguba, Euskal Telebistaren erradiaziotik informazioa. Gaur Gipuzkoako liga horretan, 9. estropadan, Ibaika nagusi, Ibon. Ibaika eta Zumaia pare-parean, 27 eunen bien artean. Hori 4 segundora, eta gero atzetik San Juan. Erne hemen, Kaikuk 4:27, Zierbenak 4:32 markatu du lehen. Begira, Kaikuk aurrekalaria arraun aldatzen. Kaikuk garbi 4:27, lehen Zierbenak 4:32, San Pedro bira, Tiran Laura, Kabo 6, honek esan nahi du, Tiran San Pedro noski 2, gero Zierbena, Tiranen denboran, eta Kabo, bitxanda kontuan hartuz, 5. tokira joango litzateke, Portugaleteren denbora markatuta. Beraz, ikusi egin beharko dugu, txanden arteko lehia hori ere. Kaiku orain, 11 bateko errentarekin, Tiranen aurretik, eta San Pedro begira, 5 segunduko atzerapenarekin. Zerbait gertatu da hor, San Pedro tarrentzat, eta ez da ona izan. Bai, baina leheno ere, Portugaletekan buelta hartu eta orduntxe sufritu dut. Nik uste dut orain dela estropadaren momentu hau eta hurrengo 3. ziagoa eman ostean. Kaikuk Tirani 11 bat, eta ematen du Tiran hortxe sartzen ari dela eta Kabo ere bai. Ea orain, ikus dezagun. Kaiku estropadaren buruan, lehen esan bezala, 3. da 4. kaletik ibili diren Astillero eta Portugalete, maniobra ostean larri ibili dira, eta ea orain. Hala dirudi, Zierbena lehen txandako garailea, konparaketa eginda txanden artean, Kaikuren denboratan, eta Tiran ere hor hurbiltzen ari da. Hor, bate inguru horretan gaur kanpoko baliza dauden tokian, itxasadraren erdikalde horretara joan da, baldintzak ez dira honak, haizea handia da, eta hor urak oso nahasiak ditu. Hori da, gaur ez dugu esan, aipa dezagun, korronteak eta urak nahiko hilak direla, marea hilak direla, eta ez dirudi korronteak eta gaur bestetan adina garrantzia izango duenik. 52ko koefizientea du, erdikoa. Hori da, Kaiku estropada buruan bai, baina Tiran gainera etorri zaio Mikel, segundu bakarrera, Kabo zazpira, eta orain Kabok kalea aprobetxa dezake. Eta San Pedro, antxe 4. kale hartatik. Begira itzeu fada, pantailak datu hau hortxe, puntualki, 54koa. 54, ze ote da orain hor joatea. Arrauna sartu eta ikeragarrik osatzen da, etzatea bakarrik, eta arraun hori ekartzea.
eta arraunketa askotan moztu egiten da. Hainbeste sartu beharrean bila, patoletetik atzera hartu eta azkar atakatzen saiatu eta alakoak. Eta erritmoa ere noski, pixka bat jetxe egiten da. Baita izaren aurka. Haize ufada horiek orain Kabori kalte egin diote, 10 segundura. Tiran hobeto gaur. Tiran bigarren kaletidua, Kabo lehenengotik. Esan daiteke bien artean kalei dagokienez ez litzatekela horrelako tarte harrigarria izan behar, baina Kabo asko atzeratu da, eta alderantziz Tiran Kaikuren denboratan da. Eta orain San Pedro sufritzen, 5, 6, 7 segundura orain txe. Orain helduko baliote, pasaitarrek. Eta ora, Zurina gaur ere. Tiran etorri da, Kaikuren parera. Makur eginda. Álvarez David Álvarez, begira. Kaiku eta Tiran, Zierbenak hor segundu bat gehiago. Eta beste albiste hauxe da, San Bertolameu, San Pedro eta Kaboren denborak hobetzen ari dela, eta hau bai benetan oso larria litzatekeela Portugaletekoen ikuspegitik, hori da. Oso larria, keskagarri. Pentsa, unio honetan Meirak, San Pedrori 2 segundo, eta Kabori 5 segundo, eta kale berdinetik joan da. Ez dakit zer gertatu den, baina begira anemometroan markatzen duena, 54 kilometroko abiadura, ufada oso indartsuak. Ni Mikel, ez naiz batera harritzen, hor irudiak ematen diguna ikusita, han zer dagoen, ufadak izango dira 30 gorakoak eta abar. Anemometroare uste dut astoratu dela, hor geldi dago eta... Ea ba! Tiran Kaiku, Kaiku Tiran! Kaiku sufritzen bai, baina hortxe. Eta Zierbenaren erreferentzia ere kontuan hartzeko modukoa lan erditan, Zierbenak 10 eta 17koa markatu du. Azkeneko Galiziara etorri ginenean ere hemen gora bere ikeragarriak izan ziren, tandatik tandara eta gogoan dut. Zorginak, Ibon, Zorginak. Sanxenxon Urdei bai 9. Putz egiten gaur, azerre. Hau da marka. Tiran Kaiku, Kaiku Tiran. Lan erditako erreferentzia Zierbenarena 10 eta 17koa izan da. San Pedro urrutitxo da 8 segunduko atzerapenarekin San Pedro laugarren kaletik. Eta lehen kaletik Kabo Dexenteko atzerapenarekin, 12-13 segunduko atzerapenarekin. Tiran bere izango da horretik. Tostan bat edo beste. Estropada eremuaren erdikaldetik hobeto Tiran eta Kaiku. Ea maniobra nola egiten dute. Tiran, sartzen Tiran bera. Zierbenak 10 eta 17koa markatu du. Utzaren urrena, Luzetxo, Ez alda pixka pasa ontzi hori. Nik uste du propio egin duela, biek, Bai, biek eta Tiran hobeto irten da. Zerbait aurreratuta. Nik uste dut hemen propio egiten dutela. 10 eta 16. Gero aizeak tiratzeko. Ea zesta horrak orain. Kabo ez horren beste, Kabo itxi hartu du, diferentzia badira. Bai, baina begira Kabo Miguel berriro ere estriborrera, ikusten duzu? Bai, 10 eta 16 Tiranek, Kaikuk 10 eta 17, lan erditako urreko erreferentzia, Zierben 10 eta 17, laugarren alitzateke, San Bertolameu 10 eta 23, San Pedro 10 eta 24, gero Astilleroren denbora 10 eta 26, Kabok 10 eta 28. Orain, hirugarren luzean, errepikapena ikusten aritzareten bitartean, Kaiku eta Tiran parean, San Pedro 8 eta Kabo 13. Kabo kestu gaur bere eguna. Eta bihar etxean dute estropada. Boiro. Eta orain kontua da, Portugaleterentzat, albiste oso txarrak direla, San Pedro eta Kabo, Portugal Meiraren atzetik joan direlako. Orain berriro ere begira izearen alde, Kaiku estropadaren buruan jarri da. Begira orain Kaiku, 20, erritmoa sarrituta, 38 paladan, beste segundo bat ere bai, Hau du ba, bere momentua. Hori da. Eta gero, luze honetan, errentatxoren bat lortu ezkero, aukera. Gero mugitzeko. Mugitzeko estropada eremuan, aurreko txandan dana lehen kalera etorri dira. Guztiak estriborrera etorri dira. Kaiku hirugarrenetik, izango luke hor, bere aukeratxoa, Aukera hori irabazi behar du, Kaikuk. Alegia hor beharko lituzke, 5 segundu, parea bat treneru edo, treneru terdi gutxienez bai.
gero maniobrako almen hori irabazteko. Konparaketan garbi dago, Kaiku eta Tiran Zierbenaren denborak hobetzen orain, garbi. Horra Zurinaga mutilak animatuz. Eta hor bestea, Mikel Calleja, estribo rankean, asentatzen ari dela, azkeneko estropada garrantzitsu guztiak, berari da jokatzen. Eder Duran espaldatik, hori da. Palazuelos ere jarri duan tarteka. Baina hankeko ez du mugitzen, Zara Gandara lankideak albiste gehiago, erredaziotik biali dizkigunak orain, Bermeon, Kaeligako estropada, bigarren multzokoa, eta bandera Hondarribiak irabazi du. Hondarribia bek, eta Castro 14 segundura gero San Pedro B eta Arkote. Eta zelkapen nagusian, Castrok 120 puntu, eta Hondarribiak 119. Hori da. Galizian, Teresa Herrera saria jokoan asteburu honetan, hau Galiziarrentzat estropadarik garrantzitsuena, eta historia ikaragarria duen bandera. Euskaldunentzat ere prestigio handikoa. Hala da, asteburu honetako estropada A Coruña. Kaikuk treneru bete-betea lortu du, eta oraindik, beste 2 minutun, momentu honetan Kaiku tira baino azkarrago doa, eta hori aprobetxatu behar du, Sestaoko taldeak. Lau segundu. Takabo gaur ez da errekuperatu, Ez. Eta dagoeneko ez da errekuperatuko, 18 segundu balduta. Nola esplikatu behar diogu arraunzaleari? Kabo lehen kaletik Tiran, bigarren kaletik, bata oso txukun Tiran, eta bestea lehen kale horretatik erabat atzeratuta. Askotan hor gertatzen dira treneruak arraunean hasi eta ibiltzez, eta ez doa. Eta hori batetik, eta gero askotan ahaztu egiten zaigu duztu esaten, hor 14 gizon doaz. 14 gizon, 14 emakume doaz. Nahikoa izaten da, haietako bat, mutil terdi, 2 mutil, pixka gestea rendimendua, akabo. Hori, ondokoak, domino efektu ezela, erortzen joaten da. Batek egiten ez badu, harrek egiten ez duena, neke hori besteak pilatzen du. Hori azten da bat erortzen, beste erortzen, akabo. Begira Kaiku, 5 segundo, Ari dira. Bai, orain bai. Sestaokoak ari dira. Ea zer egiten duen orain, Zurinagak. Hor buelta hartu eta estirurrera joateko aukera izango du. Begira datua, Lan erditan, Zierbenak lehenengo txandan 10 eta 17. Kaikuk ere hori markatu du eta Tiranek 10 eta 16. Orain Kaikuk Zierbenari 9 segundu. Hori dena errekuperatu dio luze honetan. Bai. Eta hori batetik, Zierbenari eta ondokoari, erreferentziari garbiena, ondokoari, bigarren kaleti donen Tiran baldintza berdinetan. 6 segundo. Bikain Bizkaitarra 3. luze honetan. 15 eta 11koa Zierbenak eta Kaikuk 15-2. Begira aurrekalaria orain ere, lehen arraun aldatu duz Kargomezek. Orain ez, orain baborretik jarrituko du. Kaikuk 15-0-2. Eta Tiranek 6 segundu gehiago, San Pedro 12, orain Kabo. 20 segunduko atzerapenarekin Kabo. Begira datu hau, San Pedro hobetu du San Bertolameuren denbora, baina Kabok ez. Eta lehen kaletik aritu da San Bertolameu lehenengo txandan, lehen kaletik ari da orain Kabo. Eta hau benetan apustu etxeetan, gaur ez sinistekoa. Diru ederra emateko moduko apustu da. Kale berean, ondorengo tandan joan da, Kabok Meiraren denbora gobetzeko arazoak izango zituenik, lanak. Kaikuk Tirani 6, eta horretxek ematen dio aukera, lasai joateko, gainera Tiran bigarren kaleti da, normalean etorri egingo da, eta nik uste dut orain hurbiletik jarraitu beharko dugula Sestaokoen norabide hori, Hori da, lehen, bigarren luzean esan nahi dut, momentu honetan txe sufritu du Kaiku. Eta San Pedroren inguruan esan, Miguel, hor estropa horretik, molien gurutik egin dugun osteratxoan, aizperrorekin, bi hitz egin, eta kale zosketa egin ostean da, zego xanze kale, laugarrena, eta arpegi tristea jarri du, eta zei iruditzen zaik. Nei etzea gustatzen, baita nei ere ez, esan dit da gaur, sufritzea tokaten zaio hortik. Eta txinparta baina alaiago San Bertolameukoak izango ditugu. Ikusirik bi ez, agian 3 puntu ere jango dizkiotela gaur jarrilerari.
Portugaleteri. Ikeragarria izango litzateke. Orain gaurko estropadaren atarian 8 puntuko abantaila zuen, 11. tokian Portugaletek San Bertolomeuren aurretik, pentsatzen zuen hori bostera mugatzen dela laburtzen bada. Eta bestea, Mikel, nik uste zaindu beharrekoa, egun aizetxu nolabait kakotxartean txoro hauetan, bandera zetan datan egoten. Hori da, bate daki. Posible da, orain ikusten dugun treneru hau. Hori da. Estropada egiten ari da iruditzen zait. Beste etatu bat. Lan erditan parean ziren Kaiku eta Zierbena. Orain, Kaiku Zierbena baino 15 segundu bizkorrago. Bai. Estropada oso serioa egiten ari da, Oso ondo ari da Sestaoko taldea. Momentuz kaleari eusten ematen du, edo zeharo ez da jun estribordera behintzat, Zurinaga halako giroekin eta nahikoa da izia pixka bat igotzea, pixka bat esan nahi dugu 5-6 kilometro orduko kora egitea, bandera erabakitzeko, Eta hor... Baina sartzen ari da, Igon. Estriborrera etorriko da. Badator. Lehenengora datoz danak, Larri, Bili. Kaiku garbi. Kaikuren atzetik ikusten dugu. San Pedro ere bai. Bai, guztiak estriborrera. Dana badatoz. Hori da. Epaile lan pixka bat izango dute agian. Baina Kaikuren tartea hortxe da. 2 traineru, 6 segundu, San Pedro 16ra. Eta kabo, gaur ez da agertu azken luzeetako kabo gogor hori. Ez, hasieratik galtzen. Eta, begira. Konparaketan, San Bertolomeu kabo baino, segundu bat bi bizkorrago, hortxe dago puntua. Ea nola bukatzen da. Nik esango nuke kabok emango diola bueltan, Naiz eta estropada kaskarra egin gaur. Puntu hori erabakigarri, izan daiteke jetxirari begira. Hori da. Puntuak oso garesti dira beko postu horietan. Hori da. Kaiku nagusi jaun Andreo. Begira, David Alvarez, esku altxata, trabestu eginda aurretik. Begiraz, eta orain zergatik egin du horrera Zurinagak? Agian epaileak aginduta, begira. Eta orain beste estriborrera. Epaileak aginduta behar bada, Hau ez genuen inoiz ikusi. Bi aldiz gurutzatu, aurrena estriborrera eta gero baborrera. Bai, baina, zoa zure kalera behar bada epaileak, bandera dantzarik ez da antzematen, eta orain nolabait bigarren kalera edo, bai hor norabide aldaketak izan dira, bai. Kabo bera ere, lehenengotik ez alda, bigarrengo kaleko norabide hori hartuta hor nun bait, Hor nun bait, jaun Andreok. Hor maniobra izan da celebrea. Kaikure mentaja bera orain, Kaiku tirani 4, San Pedro 15era. Kaiku Zierbena baino 22 segundu haizea ere aldatuko zen, Zalantzari gabe. Hori kaboren mesedetan begira, kabo metro gutxitan, 7 segundu errekuperatu dizkio San Bertolomeuri. Badirudi orain, haizeak behar bada pixkat behera ingo zuela. Edo aurrekoek momentu horretan ufada gogorren bateo izango zuten. Celebre ikusi duguna, Bi aldiz nola gurutzatu den. Gurutzatu horretik eta gero zuzendu erazi eta berriro gurutzatu. Hor dator aurretik Kaiku, posizioak oso finkatua daude. 5 segundu. Eta Kaikuk markatuko du referentzia. Eta noski, itxaropetxoren bat izango dute banderari begira. Bate daki gero horrezko txandan, Eolo jaunak zer egingo duen. Lehenbiziko kalera, Laura lehenbiziko kalera. Hor dator, aurretik Sestaoko taldea. Bai Kaiku, 20-43. Bai Tiran. Ez du ematen David Alvarez bien artean keinuak eta egiten, baina kirol legez eta petralaldi berezirik gabe. 20-43 Kaikuk, Tiranek 20-47, eta San Pedrok 20-47. Zierbenaren aurretik denak. Orain kabo. Meiraren aurretik. Bai kabo. 31 segunduko atzerapena. 21 eta 15 azkenean San Bertolomeuk, Meirako ontziak 21 eta 19. Eta argi ikusi da, azken bi luze hauetan, konparaketan, bigarren txanda honetako hauek bizkor joan direla. Haizeak ikusi, 13,2 iparraldetik, baina kontrako momentu horietan, bataz bestekoak ez du horrera eginik baizik eta momentu horretan izan dako kalteak. Hori da, ufadak kanpora edo barrura hartu, zeharo ezberdin izaten da.
Erreferentzia beraz banderari begira Jaun Andreok, Sestaoko kuadrilla markatu du, 20 eta 43. Hemen duzue amaiera errepikatuta, Tiranen denbora bigarrena, eta jarraian, Ohorezko txandan sailkapeneko lehen lauak izango ditugu. Lehen kaletik Orio, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik San Juan, laugarrenetik Urdaibai. Iragarkiak orain. Agur bero bat berriro, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Galiziatik, Bigoko itxasadarrean gaur Jaun Andreok, San Bertolomeuko lehen bandera jokoan, bitxanda jokatu dira eta Kaikuk lortu du, 8 arraun elkarte hoien artetik denborarik onena bigarren txandako, garaileak izan dira Sestaokoak, Kortaren mutilak, 20 eta 43ko denbora markatu dute, ordaz behin-behineko sailkapena, gero Tiran, San Pedro, Zierbenak irabazi du lehenengo txanda, Kabo, San Bertolomeu, Astillero eta Portugalete. Beraz, bandera irabazteko, Kaikuren denbora hori hobetu behar dute orain, Ohorezko txandako ontziek. Lehen kaletik Orio, bigarrenetik Hondarribia egungo liderra, gogoratu Hondarribiak orain arteko 9 estropadetatik, 6 irabazi dituela, 6 bandera, Urdaibaik 2, Oriok 1. Hondarribia gaur bigarren kaletik, hirugarrenetik San Juan eta laugarrenetik Urdaibai. Espainiako txapelketa irabazita gero, txapelketetan errege izan eta gero, bai Bizkaiko txapelketan, Euskal Herriko txapelketan eta Espainiako txapelketan, ea nola moldatzen diren bermeotarra gaur laugarren kale horretatik, Ibon? Hori da, eta aurreko txandatan ikusi dugunaen arabera, laugarren kaleak, biek estropadik ikeragarri kaskarra egin dute, Portugaletek, eta gero San Pedrok ere bai, eta nik uste dute eragina baduela eta nabarmena. Eta orain, kuadrilla handi bat izer eskatu bertzaio, hortik bere lana egitea, eta kontrola ditzakeen faktore guztiak kontrolatzea. Gero, bueno, haizeak kalte egin diela, bueno, hori beste kontu bat izan. Hemen ari gara ikusten aurreko txandan, azken luzean gertaturikoa, Kaiku errenta onaren jabe zen eta bigarren kaleko norabidea hartuta, eta bapatean berriro, itxuraz, aginduren bat hartuta, bere kalera hurbildu da, eta pixkat harriturik eratu gara, eta 2 segundu joan zaizkio hor Bizkaitarra traineruari. Nola nahi ere ikusi ditugu Zurinaga eta David Alvarez alkarri ostekoa luzatuz, epaileekin hitz egiten lasai antxera, eta ez dirudi hori baino gehiago gertatuko denik hor. Hementxe ditugu pronto, Ohorezko txandan arituko diren ontziak. Kaiku iruditzen zait, estropada polite egin duela, 20-43, zein du beharrekoa. Hauei komeni zaie, haizeak gora egitea. Bandera txuria, bandera gorria orain bai! Hasi da Jaun Andreok Ohorezko txanda. Haze txistuan joango diren, Kiragarrizko txistuan joango dire kanpon. Ea ba. Pare-parean, lau ontziak hasiera honetan. 20. segundua bete da. Horentxe balekoa, estropada. Eta hortxe doaz lauak. Ez dago diferentzia hundirik. Ez da bate. Hondarribiak segundutxo bat galdu ote duen, hori adierazten digu GPS-ak. Orain di berrogei palati gora, lau traineruak. Eta kanpora, erritmotan ere, 38 azpitik etzait iruditzen joango diren inkinor. Urdaibai eta Orio branka aurretik sartuta, segundu bat atzeraxeago San Juan eta Hondarribia. Ea ba. Momentuz, Ohorezko txandakoak Kaikuren denbora hori, hobetzen, segundutxo bat hobetzen. Bueno, hemen Orio. Odei Arrizabalaga itxuraz min hartuta, Ibon. Bai, gerriko minez, Odei Arrizabalaga gaur errazti, Jon Piñeiro eta Andoni Peña geratu dira kanpoan, eta aste honetako nobedadea, Asier Carvalho ez dela Galiziara etorri, dagoeneko taldetik kanpo dagoelako
datorren lehenko aztetik. Ez duela jarraituko, denboraldian zehar, elastiko horiarekin, ez da entrenamentutan ere. Hori da. Hemen Hondarribia, eta Mikel Orbañanosek bere rotazioekin jarraitzen du. Eta gaur, nolabait gizon veterano eta garrantzitsu batzuk, Asier Puertas, Carrion, kanpoan, eta beste 3 aldaketa ere, bai, ez da? Jauregi, Mari Eskurrena, Ekaitz Aznar kanpoan, eta Mikel 18-19 mutilekin dabil, rotazioekin jarraitzen du, akaso esanguratsuena Ugutz Bilbao, berriro ere aurrekalari postuan jarri duela. Eta hemen San Juan, orain txandako laugarrena da, San Juan, 2 segundoko atzerapenarekin. Eta, bueno, tosta aldaketa batzuk bai, baina aldaketa gutxi, azken estropadarekin konparaketa eginda, San Juan darrei dagokienez. Joseba Fernandezen normalean 4-5 aldaketa egiten ditu, gizon bakarra aldatu du, orain honetan, eta egin duela batez ere estriborretan, Ander Jauregi kontrankera eraman, Gabi Bediak treneru erdira, Endika Lobez 5. gora, eta horrean, Jose Eneko Leibarrek eta Aitor Ugartek tosta trukatu egin dute. Urdaibai eta Orio estropadaren buruan. 2 segundo, Hemen Salsamendiren kuadrilla, Aranberri, patroilanetan, Espainiako txapelketan ederki aritu eta gero. Eta gaur Toni Montenegro Galiziarra barruan kokatu du. Hori da, Salsamendi. Hori da, Espainiako txapelketa irabazi zuen taldearekin alderatuta, 3 aldaketa egin ditu. Montenegro, zaren ordez, David Iglesias Riziren ordez, Berza Itzazkue lehorrean geratu da, Luis Angel Salvador bertan sartuta espalda estriborrean, eta baborrean berriz, Mikel Ojeda barruan da, eta kanpoan Iñaki Goikoetxea Lekiterra. Eta San Juan 3 segundu galduta, Hondarribia pare bat, konparaketan, Kaikurekin kontuak egiten baditugu, San Juan Kaikuren denbora markatzen, eta txandako beste 3 ontziak bizkorrago doaz. Baina, hau ez dakit, honegia den, txanda honetako entzat. Gero, torre egin behar dute, eta izeak gehiago baldin bada, gero kalteak, beti, kendu, eman baino gehiago egiten du izeak. Hor kontua ikusten duguna da, txandan, Oriok eta Urdaibaik, eta gore Hondarribiari, treneru bete-beteak endu diotela. Orio lehenengotik doa, Hondarribi 2. erdikaldetik, San Juan 3. Urdaibi 4. eta begira. Estropada eremuaren ertzetatik bizkorrago Orio eta Urdaibai. Hortxe dira Ea ba. 27 Hori da. Orio bera aurretik, hortxe. Zenaiko parean. Ja, hobeto garbi. 4:22. Ziagoa kategorikoa. Oriok, Urdaibaik bat gehiago, Hondarribire hortxe da. 4:24 Urdaibaiko entzat harturiko denbora, Hondarribiarentzat 4:25, San Juanentzat 4:26. Kaikuren denbora hobetu dute guztiek. Ea orain, 2. luzean. Begira, segituan, buelta eman, Urdaibai 2 segundo, 3 segundo. 3 galdu ditu, hor bada. 4. kaleak, zerbait irtera hortan. Baliza eman, eta denbora gutxian, hor ikera garrikaria makera. Eta ez bakarrik Urdaibai, San Juan ere, 7 segunduko, 3. kaletik, 7 segunduko atzerapenarekin. Denboraren azterketa eginda hori gertatzen da. Kanpoko buelta eman eta lehenbiziko minutu terdian, 2 minutuan, Hondamendia. Eta Orio eta Kaikuren arteko konparaketa egiten badugu, 9 segundu, Begira Orioren errenta, 4 segundu orain. Hor da Orioren momentua lehen kale horretatik. Bai, momentu ona, eta hemen ez da jakiten estropada noiz puskatuko den, Askotan ikusi dugu, momentu batean 3-4 segunduko abantaila hartu, eta horrexekin bukatu. Oriok Hondarribiri 4, Urdaibairi 5, San Juani 8-9. Txanda honetan ematen du bandera hemen dagoela, gauzak aldatzen espadira. Oraindik, hasi besterik ez da egin hau. 5 minutu terdi, oraindik 3 laurden falta dira. Hori da, eta, Urdaibaik, begira, Urdaibaik minutu terdian, minutu eta 20 segunduan, 7 segundu galdu ditu hori horrekin. Zer den, Harrigarria da. Hondarribia ondoko kaletik doa, eta talderik baldin bada atzetik doanean burua galtzen zuena, hori Hondarribia da. Zailkapen nagusiari begira, asko dago jokoan batipat Bermeotarrentzat. Hondarribiak zailkapenean, 11 puntu gehiago ditu, 101 eta Urdaibaik 90, eta
gaurkoa zelkapen nagusiari begira oso garrantzitsua gerta daiteke. Eta plan horrek ez du hartzen, baina Orio batean ondotik dato. Zeharo zero kalera torria. Era bat jodu, batearen ondora, nik uste dut, babesa aprobetxatu aldera. Begira, Urdaibaik 8. Eta San Juanek 11. San Juanek 11. Hala ere, Urdaibai eta San Juan, Kaiku baino hobeto. Ze aldaketak, txanda batetik bestera. Ikeragarriak. Bueno ba, ea orain, Hondarribiak nola reakzionatzen duen. Urdaibai atzean ikusiko du, hori ligari begira beraientzat aparta da, beste segundu bat, Urdaibairi oraintxe, baina, ea Orio eta Hondarribiaren arteko burruka hori orain. Alaxe da ba. Eta orain iruditzen beste minutu erdian, haize ufadako gor batek harrapatuko dituela. Hor, beltzune bat ikusten da. Haundia, bai. Hori, arraunean zoazela basoaz eta kolpea bezala antzematen da. Hori laste sartuko dira. Orio, bai, eta Urdaibai da, eska ikusi egiten da. Nabarmen, beltzuneak lehenago harrapatuta. Handi dator, bai. Baina irten ere lehenago irtengo da, Orain lau treneruak, haize zurrunbiloaren erdian. Eta hor kontua da, buelta hartuta, Orio lortu du abantaila, Hondarribiarekin, eta orain hortxe doaz, orain eusten. Segunduan, Talderantziz 3. eta 4. kaletik San Juan eta Urdaibai bata bestearen atzeko. segundua galtzen ari dira. Zer den, Zer den Galiziara etortzea? Bueno, Galiziako estropada eremuak asko kritikatzen dira Euskal Herritik ikusita eta Kantabriatik. Gaur behintzat, estropada eremuaren neurketari buruz, itzerdi bat ezin dugu esan. Ongi neurtua, GPS-ekin gora eta bera, jendeak ez du inolako eragozpenik platzaratu. Noski, gero naturak ematen duena eta kentzen duena, hori beste gauza bada. Bueno, minutu terdi, ziago garako. 3 metro. Ea ba. Minutu terdi, Orio renta polita bat, 5 segundo. Kaikurekin konparatuta, 19, bon. Bandera, txanda honetan dago. Bandera hemen dago, horrezko txanda. Eta akaso gehiegi izatea izango da, baina Orio eta Hondarribiaren artean seguru. Bai, 4 segundutan dira biak. Urdaibai 11 asko da hori. Bai, eta batez ere 4. kale hartatik ikusten da, han zenbat galtzen duten. Arra ez dago garbi hitz egin da, ez dago zer egin ikan. 4. kale hortatik. Hasieratik ikusi dugu, Portugal eta lehenbiziko buelta manduenetik. Begira, San Juan, horrezko txandako Motelena eta Kaiku, bigarren txandako Garailea eta 6 segundu hala ere, San Juan darren alde. Hemen dator ba Orio, garbi aurretik, Hondarribi 5 segundora. Urdaibai 12, atzetik San Juan. Ea maniobran lan erditan, 10 eta 16koa markatu du Tiranek. Daixo hobetuko dute hori. Hor da Orio. Ea Oriok, orain txeldu dio. Garbi aurretik. Urko redondok. Irakoitz Etxeberria patroilan eta. Ventaja oso polita, 9 eta 55 Oriorentzat. Eta ateratzean, beste segunduren bat ere bai, nire ustez. Hor Hondarribia, maniobra egiten Bermeo orain, 4. kaletik eta San Juan Endika Perezen agindutara, 3. kaletik. Eta lan erditan beraz, 9 eta 55 Oriok, Hondarribiak 10, Borobilak, 5 segundu gehiago beraz, Urdaibaik 10-0-6, San Juanek 10 eta 10, gero Tiranek 10 eta 16. Gauza nola doazen ikusita, Bermeokoen ikuspegitik esan daiteke gaitzerdi. Puntu bat galduko dutela Hondarribiarekin, baina baldintza hauetan ez da hain larria hori. Zer den, denbiziko etorri aldian ona Galiziara, San Xenxon 9. gaur 4. kale hartatik, eta askotan, bi estropadetan, ez da jakiten noiz galtzen da, eta eran hori gari zaio jartzen, Oso eran ere. Ea orain, luze honetan nola moldatzen diren, Orio eta Hondarribia, hementxe dago eta bandera. Zamertolameuko lehen bandera. Hemen 2009an ere estropadak izan ziren, San Miguel Ligakoak, Mikel. Ba, eta Espainiko txapelketak ere, bai. Eta Espainiko txapelketak, eta treneriletan eta bateletan askotan. Estropada eremu
honetan xe, baino 2009an, orduan San Miguelian jokatu zen estropada, beste norabide batekin jokatu zen estropada ere mua. Itxasaldera begira. Hori da, nolabait tiran aldera. Hori da. 5 segundu, Orio Hondarribiari. Bermeo eusten hor, 3. tokian. Bermeo eta San Juanen artean diferentzia ez da inaundia. 3 segundu, 11 bat. Treneru bat. Orio bizi-bizi, Normalean 35 palan dabiltzen dira. Gaur 38 palat erdian kanpora, Haize honekin, haizearen alde, sarritzea askatzen du, erritmoa igotzea. Eta Hondarribiak ere, azkeneko, zenbat, 6-7 minutuan, hortxe 4 segunduan doaz. Hor da oleian, bai. 4 segunduan. Hor lehenbiziko kalekoak zuloa, buelta eman eta gero egin. Metroietan. Bateetako inguru horretan. Hori da. Muskuñokin batera ez da, olagarro talde bat horri biliko. Adarra jotzen arraulariei, Ibon. Larre bili, laugarren kaleko treneroek gaur badirudi, olagarroren bat edo pegatu zaila, Hondarribiri 5, geldio. Hondarribiak ere, hoi baino ritmo biziagoan, kanpora, 38 pala eskasean. Eta orain Oriok, azkeneko luzeari ondo eusteko, ziabogan asmatu behar du. Eta aurten zerbaiten gora egin badu, taldeak hortan izan da. Urko Redondo etorri denetik, irakoitzek izan da, iaz Mikel Azkarate, Alberdi aritu ziren, eta errespeto guztiarekin izan da, irakoitzek berak aitortzen du, bestera batera heltzen diola, eta azkarrago giratzen ari dela treneru. Lehenengo maniobran, Orio Hondarribiri 3, bigarrengoan 5 igo da, abantaila hori, eta orain hor dago, geldi. 5 segundu. Bueno, 5 segundu errekuperatzen, azken luzean eta ikusi izan dugu. Baina hortarako, ea ziaboga eta ziaboga ondorena, Orio Urdaiberi lehenengo luzean segundu 1, bigarrengoan 12 joan da tartea. Hori da, eta orain, pare bat gehiago. Etortzerakoan dago hemen diferentzia. Etortzerakoan ikeragarria. Kanpo kaldean, matez ere, hor Lizarran, 3. tostan, Azkarate, 4. tosta Baborrean, Igo Mujika, Josu Indo hanketik, iaz ez du horranketik ari zen, aurten Baborretik ari da. Beste segundo bat, Haitian joango dira. Donostian irabazi zuten, aurtengo bandera bakarra, San Migueliakoa. Hor dira ba, bigarrengoaren bila. 2 irabazita Urdaibai ere bada, Hondarribiak 6 garaipen bildu ditu, orain arteko 9 estropadetan. 10. da gaurkoa, eta azken maniobra egitera Orio. Argi balizari. 15 bikaikuk, hor da Orio, 14 eta 37. Etzekiari gabe, Hondarribiak ere begira, Ziri. 6 gehiago, 14 eta 44 Hondarribiak. Bada tartea, Bai. Bi ontzi. Bi ontzi luze, Bermeo 16ra, San Juan 22ra. Bermeo 3. litzateke, eta San Juan 4. baita ere. Gora tartea. Begira orain ere, buelta eman eta Oriok beste 2 segundu. Ziabogetan eta ondo ari dira, horre egiten dute zuloa. Ziaboga aipatu dituzu, eta Irakoiz Etxeberria, patroin zelkapena laurreti da, 15 punturekin. Zurinagak 10, Ormazabal eta Endika Perezek 7. 8 diferentzia gora, Maniobran 6 erdi, orain 8. Bermeotarrak 19 doaz, Ziabogan 16ra, San Juan darrak 25era, azken maniobra horretan 22ra. Eta hala ere guztiak Mikel Kaikuren aurretik. Hala ere, hori da. Hemen ba hori jotarrak. Ze alaitasuna, da ze poza, begira, homen ikusten handondi datorren Irakoitz garbi. Baten ondotik, estri horrera joan da zeharo. Hor babes puntua edo bilatuko du, eta horrexen bila, nabarmen horrexen bila. Bandera... Bai. Hor dute, 7-8 segundu. Bai, banderaren puzka derbat bai, Kirten abintza bai. Tela zati bat ere bai. Bai.
Ez dakigu eskutuaren zatia edo ertzekoa, baina 7-8 segundu hor dago. Harit Etxebesterekin ere egon gara, estropada hasi aurretik, eta azkeneko bandera irabazitu zutenean etzen barruan, eta esan diogu gaur Etxebeste barruan banderarik ez, eta esan dit, gaur bandera irabaziko dira. Begira San Juan, han atzean ikusten da. Zeharo, Bai. Begira, Orio, Miguel. Hemen, batearen gainera dator. Gainera, Danak etorri dira. Danak, zeharo, Eta urdei behita horiek antxe sufritzen. Dagoeneko, orain ere. Adi dira poliki. Era bateko maniobra norabide aldaketa ezin egin, da, poliki. Gradualki ari dira egiten. 7-8, hor dago dantza, 7-8. Gutxitan bezala gaur ikusi ditugu. 12 trainerutatik, 12ak azken luzean estrigorrera etorriak. Ez da gehiagitan ikusten, Batzutan batzuk bai bestek ez, gaur guztiak. Zerrote dago. Hondarribia ere bai, orain Orioren uberaren bila. Begira, Sara Gandara lankideak beste datu sortak, kabe bateko estropada Ondarruan. Ondarruko 31. bandera eta Pedreñak irabazi du. Ondarrutara 2. 3 segundura. Maria eta Jose. Zerkapen nagusian Getariak 130, Ondarruak 117, Zumaiak 116. 2. posturako hor burruka ikaragarria dago KE Liga. Bueno, eta hemen banderari begira Orillo, 7 segundu Hondarribiari. Urdeibei 22, San Juan 29, hala ere bi hauek Kaikuren denborako betzeko. Gogoratu Kaikuk 2. txanda irabazi duela, 20 eta 43ko denborarekin. Hondarribia pitxin bat urbildu daba, 6ra. Uberan sartu zaio. Baina errenta badago. Ere, bai, Hor askotan aipatzen dugu, uberan sartzea zer den, nola izateko txirrindularitzan ikusten dugu bat aurretik nola bidea irekitzen eta bestiak haizea aprobetxatzen dira. Treneruan haizea ez da aprobetxatzen. Aurreko treneruak usten duen urbarbar hori, hor leunago, goxoago, arraun egin daiteke, eta horregatik sartu da Hondarribia Orioren atzetik. Orioren uberan. Baina tartea hor dago, Zeiti bera ez da jetxi. Hori da. 8ra igo da, 6-7-8. Hori da, gainera, orain, Hondarribiak Orio harrapatuko balu, Orio bere kalean dago, Oriok ez du mugitu beharrik. Hondarribirentzat hemen bandera ez irabaztea gauza bada, baina Hondarribirentzat Urdaibai urruti lagatzea da, gakoa. Eta pentsatuko dute oso urruti daude eta ea hor tartean beste punturen galtzen duten. Momentuz ez, bakarra izango da. Oriok Hondarribiri 6, Urdaibei 24, San Juan 29, gero Kaiku 34. Gaur Hondarribik Urdaibeiri bat zartuko dio. Eta Bermeotarren ikuspegitik horrelako baldintzak askarreta lana eginda, galtzen hasita puntu bat galdu. Hori da. Eta lideraren gandik 12 geratu. Hori besterik ez. Ez da hilarria. Gaurko 4. kale malapartu datu horretik honda, hori bakarrik ez, hori ez da hilarria. Eta Hondarribia gaur ere, 1 metro, bandera Orillotarrentzat, hemen txeda Orillo. Hor da San Nikolas ontzila, denboraldiko 2. garaipena. Garbi, Orillotarren ontzila, San Nikolas ontziarentzat bandera, Samertolameuko lehen bandera. 0 kaletik. Orio, bai, 20-0 bederatzi. Hondarribia, bai, 6 segundu gehiago. Hondarribiak ere lidertza sendotu egindu gaurko honetan. Eta hemen da Urdaibai 3. Ontzi bateko abantaila San Juani. Hauek ere 0 kalera. Bou Bizkaia, bai Urdaibai, 25 segundura, orantxe San Juan darrak, 29ra. 2. garaipen aurten San Migueligan Orillotarrentzat. Estropada oso ona egin dute. Zure lanerako baldintzak egokia direnean aprobetxatu egin behar duzu hori. Jakin behar duzu baldintza horiek zure alde erabiltzen eta Orillotarrek hori oso ondo egin dute gaur. 20 minutu, 9 segundo. Orio nagusi, Moañan hemen Meira auzoan, Samertolameu bandera jokoan, Bigoko itxasadarrean. Oriok Hondarribiari 6 sartu dizkio, 6 segundo. Urdaibeiri 25, San Juani 29.
Eta lehen esan duguna, Kaikuk itxaropenen bat bai, batira, haizeak ez du erabat zigortu, hirugarren txandako ontzi talde hau, lau hauek, eta horren eraginez, ohorezko txandako lauak izan dira gaurko bizkorrenak. Hori da, esan eta esan ari ginen, horiok estropada on asko egiten ari zela, gogoan dut esate baterako Euskadiko txapelketa, getxokoa, hortxe, ia honena gadina ibili den estropada, eta denbora kontua eta sorte kontua zela, bandera noiz helduko. Gaur, kalea aldeko bai, baino euren lana egin dute, eta hortik etorri da, Oriotarren garaipena. Hemen zelkapena, 20-0 Hondarribiak ia 6 segundu gehiago, 20-15, Urdaibai 25-era, San Juan 28-ra, eta zelkapen nagusian, 12 puntu gaur Oriorentzat, 11 Hondarribik, 10 Urdaibaik, eta 12-ra, igo da orain Hondarribiarren errenta ibon. Bai, gaur Hondarribiak ere, bigarren bai, baina Oriotarren handik 6 segundora, beste puntu bat, euren alde, eta esan behar dugu, gaur horrela esan baditeke, muebleak salbatu dituena Urdaibai izan dela. Laugarren kale hartatik joan, eta Hondarribiarekin puntu bakarra galtzea, oso kontuan hartzeko. Larriagoa izan ziteken gaurko egunak utzitako zelkapena. Aberi egiteko moduko, keragarri egiteko. Hemen zelkapen nagusia, Hondarribiak 112, 6 garaipen, Urdaibaik 1 puntu 2 garaipen, Orio bigarren bandera, 80 puntu, San Juan gero 77rekin, eta gaurko denboren arabera, joango da biharko txanda nagusia, eta hortxe dira. Bihar bigarren txandan Zierbena sartuko da, eta Kabo alderantziz lehen txandan arituko da, bere etxean. Etxeko estropada. Etxeko estropadan. Hori da. Gogorra hori haientzat. Eta ura ere, Boiro Miguel ikeragarri tokia izetsua da. Azkeneko 3-4 alditan, aizea erabakigarria izan da, gaur hemen izan den bezala, eta ea bihar zer gertatzen den. Hau da beraz, gaurko estropadak ekarri diguna, eta bandera bila joango dira Oriotarrak, eta egia esan Hondarribiarrak ere posi joango dira, zelkapen nagusian puntu bat gehiago dutelako. Eta estropada politia egin da, 6 segundu galdu dituzte Hondarribiarrek, Orio ondoan eraman dute, hor nik uste dut, lehenbiziko buelta eman, eta ordutxe zabaldu duela, Oriok tartea, eta bueno, gaur Oriok estropada bikaina, bandera, esan dugu lehen ere, edozein egunetan etor zitekela, baina Hondarribiak ere, estropada oso sendoa, estropada bikaina, gaur ere, gazte jendearekin eta bar, eta gaur ere berretsi du lider sendoa dela. Hemen patroien zelkapena, 15 puntu Irakoitz Etxeberriak, Zurinagak 10, Ormazabal eta Endika Perez 7rekin, gaur Jakobo Gaiori, Meirako patroiari 3 eman dizkiote, Kastanedori Astillerokoari 2, eta Tirango David Alvarezek puntu bat bildu du, eta berehala joango dira, agintarien ontzira, klubetako ordezkariak, gaur Bermeoko Marinelak ez dira etorri, Egalutzearekin gaur hemen Ziez eta Onsu Arteetara joaten diren ontzi horietako bat hartu dute San Migueligako agintariek, eta benetan aholkatzeko moduko bidaia izaten da hori, hemendik irten eta Uarte eder horietara, naturak emandako paradisu horietara joan etorria, benetan ederra da eta gustagarria. Eta esango duzu, Galiziarren propaganda egitea gustatzen zaigula, baina benetan paraje ederra dira hauek, eta minu inguruan direnak, eta egia esan oporalditxo bat hemen pasatzeko, benetan baldintza oso egokiak dira. Nira bat gomendagarria, itxaskiak eta gustatu ezkero gainera, modu egokian jateko modukoak. Bueno, Pado, azba, pixkanaka. Bai, Hondarribiarrek hartuko dute lidertza bir konfirmatu eta gero lehenengoz. Eta gero Oriotarra joango dira bandera bila.
Hor da, elastiko horiarekin Hondarribiaren patroia Amunarriz eta bera igoko da San Migueligako agintarien ontzira. Bien bitartean begira, haizeari dagokionez txanden arteko konparaketa, esan beharrik ez dago, azkenengoan baldintzak hobeagoak izan direla, ipar haizea eta 10,5-koa, aurrez gehiago izan dute eta gainera abiaduraz aparte beste balorazioa da ze momentutan nolako eragina eta txandaz txanda hausnarketa eginda ez dago zalantzarik. Baldintza onak aurkitu dituzte ohorezko txandakoek. Amunarrizek hartu du ba bere elastiko horia, goigoian Hondarribia San Migueligako liderra 112 puntu, Urdaibaik 100. Gaur ere txak, puntu bat. Hori jok, lehen 3 luzeetan denborarik onenak markatu ditu, eta azkenengo luzean, azkarrena, Hondarribia izan da. Hori jo baino, segundu erdi bat, bizkorrago. Bueno, datu bat. Hor 8 segundura ere, ia 9 segundura ebili da Hondarribia, hor rueran jarri denean, errekuperatu egin dio. Eta hor da, Amunarriz bere entzenatzailearekin, Orbañanosekin hitz egiten, Hondarribiarentzat eguna, ederra, bandera ez, baina bigarren postua, Urdaiberi puntu bat. Eta Orio handi batengandik 6 segundora, rotazioekin jarraituz, eta bat, ondoko kaletik joan da. Eta Oriotarrentzat gaurkoa oso pausu handia, urrengo asteburuan Zarauzko ikurrina. Hori da. Oriotarrentzat hain maitea. Ikeragarri berezia. Eta, bueno, denboraldia nolabait erditik aurrera, eta egin beharreko pausuak lehen bailen bideratu behar dira, irailean indartsu ibiltzeko. Lehen esan dakoa, azpimarratuko dut, Orio estropada onak, ez oso onak egin ditu, bandera bakarra bai, baina Euskadiko txapelketan asko erakutsi zuen, zeran ere bai, Getxon ere bai, begira nolako bukaera Getxon. Txanda irabazita, eta hemen esan da esan ari gara. Detaileek, nabardurek erabakiko dutela suerteak, eta Orio, Hondarribia eta Urdaibairekin batera, gaur gaurkoz, edozein garaitan, bandera irabaztea, hori ez da ezustekotzat hartu behar. Eta erregulartasunaren lehiak azkenean ez du gezurrik esaten, eta adibidez orain podio gainean, demoraldia amaituko balitz, liga amaituko balitz, Hondarribia, Urdaibai eta Orio. Ligan ez dago zalantzarik, hori da argazkia. Hori da. Eta abuztu handi honen atarian, onduen daudenak ere bai. Kaikuk, esan dugu, emeretzi egin zuela, eta lertu daitekeela, baina beste txandatik joan da, hain izaten da zaila, bai, bigarren txandan beste erritmo bat izaten da. Irakoitz Etxeberriarentzat Lakaixaren elastikoa. Gaur Jakobo Gaiok Meirakoak 3 puntu, Kastanedo Kastillerokoak 2, David Alvarezek Tirangoak 1. Sari hori bai, baina orain beste sari sorta. Garagardo botila erraldoia, txapela, eta trapua, eta bandera dotore askoa ere bai hor, zuri berdea, tori Garagardoa, eta Jaun Andreok, San Bertolameuko lehen bandera, Oriotarren bitrina dotoretara joango da. Eta bitrina dotoreak aipatuta esango dizuegu, Orion bezalaxe ere, hemen, Meirakoek, San Bertolameukoek, ederki gordetzen dituztela baita ere, historian zehar irabazitako banderak. Hor da Irakoitz Etxeberria, zorionak Orio nagusi gaur, Bigoko itxasadarrean, estropada handia egin dute, horrezko txanda horretan, bikaina benetan, gaurko estropada. Eta berehala, Euskal Telebistaren kamera aurrean ere protagonistak izango ditugu. Estropada ederra egin dute Oriotarrek, garaipena, eta hor dira banderarekin, arraunak altxatzen ikusteko moduan garen baita ere. Eta Hondarribia bigarren, Urdaibai hirugarren, asko sufritu dute gaurko honetan bere kale horretatik.
eta azkenean lortu dute bai usta bihar. Orillo, Hondarribia, Urdaibai eta San Juan izango dira Boiron, Orezko txandan, Kaiku, Tiran, San Pedro eta Zierbena bigarrengoan, Cabo, San Bertolameu, Astillero eta Portugalete lehenengoan, gora arraunak, sorionak Orillo, hortxe dituzue, ospatzen gaurko garaipen handi hau, Galiziako uretan eta berehala izango dira Euskal Telebistaren kamera aurrean gaurko Euskal protagonistak saiatuko gara Bizkor, Orillo eta Hondarribiko ordezkariekin hitz pare bat egiten eta horretarako hor da pronto Ibon Gaztainazpi lankidea. Orillotaren garaipena, lehen luzean Orio azkarrena, bigarrengoan ere bai, hirugarrengoan ere bai, horrek ekartzen du normalean bere saria, eta Orillok irabazi du gaurko bandera. Aurrera Ibon. Txauko gurendoan, Iñaki Aroztegi, sorionak, Iñaki, Iñaki izan da esan ari ginen, hori hortzegoela, estropa honak eginez, eta banderaren saririk gabe, gaur iritsi da. Bai, hori da, aurreko astetan uste behin da berriz esan deula merituak egin ditugula sari hobeo lortzeko. Hor faltazitzaigun gauza batetik edo bestegatik, eta bueno, gaur egia esan uste da ziratik oso estropa serioa eta oso nahi deula, eta behingoz iritsi da, sari hori. Gaurko estropadari buruz zer ditu zaizu? Bueno, antxo naiz behira eta demorak, eta ikusten dut azkeneko nezi luze guztitan demora honena markatu deula. Ematezun, kanpoko kaletatik, lehenengo eta hirugarrengo luzen aizei aprobetxatu zuela, eta bueltakon lehenengo eta bigarrengo kaleok aprobetxatu zuela, baina, bueno, kanpoak gare batetikan oso ondo jungeala ikusi, desate izuen bezala, kale luze guztietan demoraena markatuz, azkeneko Hondarribia markatu du, baina, bueno, usten dut Hondarribiak gure uberan sartu ganen, aprobetxatu dula hori, uberan aizen ze hori babes hori, eta esate izudena, uste hasieratik bukaera arte oso estropa nahi deula eta oso guztua. Eskerrik asko eta zorionak Iñaki. Venga, eskerrik asko. Eta Hondarribiarrek ere hurbil ditugu eta ea, lidertza hori birkonfirmatu eta gero, zer dioten Hondarribiarrek, aurrera? Bueno, Frantziz González Txabarri. Bueno, Frantziz, bigarren lekuan, 6 segundora, beste puntu bat, Urdaibairi. Bai, hori zen, gure helburua onara Galizia etorri horretik hori zen, diferentzia mantentzea gutxinez Urdaibaiekin, eta behintzan gaurko egunean puntuak gehitu dugu, beraz oso konten. Orio zer ditu zaizu? Bueno, Orio ikusten ari gera, azkeneko asteetan goraka doala, eta estropada honak egiten ari dela, eta gaur, bueno, justu kaleak eskaintzen zizkion abantailak ondo aprobetxatu dituela, eta irabaztea lortu duela. Eskerrik asko, Frantziz. Bale, zuei. Frantziz González Etxabarriren hausnarketa, Jaun Andreok garaipen handia gaur Orillotarrek, bihar Galizian jarraituko dugu, Boiro aldera joango gara, eta ean nola moldatzen diren Cabo da Cruzekoak, gaur 9 izan dira, hauen demoraldia ere gora bera handiak izaten ari da, eta gaur bezala, Orillo, Hondarribia, Urdaibai eta San Juan Orezko txandan izango dira, baina estropadaremu ezberdin bat, baldintza ezberdinak Ibon. Auskalo, bihar zer topatuko dugun, ura ere tokia izetsua da, hemen ikeragarria ikusten ari gara Galizian, eta, bueno, bihar ere ikeragarri pozik gongo gara Boirora. Ederki ba, eskerrik asko, agur bero bat ikusentzule izan zareten guztioi, gaurko honetan Moañatik, ondo bizi!